Kaixo ikusentzuleok, hemen aukazue berriro azken berriak kontatzeko. Gaurko berriek bidaiekin dute zerikusia. Azze inbidia ematen didan, niri bidaiatzea asko gustatzen zait, baina badakizue, lana ere egin behar da eta... Dena dela pozik nago gure erreportariek bidaiatzeko ideia politak proposatuko dizkigutelako. Entzun! Jon aurrezki kutxaren aretora joan da. Han bidaia kultural bat aurkeztu dute. Ana bidaia agentzia bateraino hurbildu da. Abentura zaleentzako bidai agentzia da. Miren basoan zebilela bikote bidaiari bitxi batekin egin du topo.